Kaixo, nire supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Gaurkoan jarraitzen dugu gure ereduaz hitz egiten. Badakigu aurrek gehiago ikasten dutela esaten dugunarekin baino ze ikusi eta zer sentitzen duten, bai? Nola behatzen duten guk egiten duguna. Beraz, nola irakatsi ereduarekin? Bazuk nahi bauzu zure semea dolabak barkamena eskatzen ikastea, zu nahasten zarenean eskatu izaiezu barkamena ere, bai? Demagun nahi dezula beraiek ikastea, bere haserrea kudeatzen, jo gabe, haserretu gabe, erakutsi izaiezuzuk nola kudeatzen duzun, zure haserrea modu osasuntxo batean. Nahi baduzu errespetoz berak hitz egitea, ekidin ezazu garraixe egitea berari, bai? Adibidez, muga jartzea beharrezkoa da, ez du esan nahi dena utzi behar dugunik, izan zaitezke zuzena eta maitakorra era berean berarekin. Emozionalki laguntzea da, importanteena. Demagun, esan dizaiokegu telebistaren kasuan, ez zaionean gustatu, esan dugunean itzaltzeko. Badakit, ikusi dut, haserre zaudela, ez dizudalako utzi telebista gehiago ikusten. Ulertzen dezure haserrea, baino hala ere, itzaltzeko ordua da. Eta, hemen naukazu, hitz egiteko beharra baduzu. Bale? Adibidetxo hauek, bai, entrenatzen goaz. Hau gustatu bat zaizu, etorri irailaren 15ean ereduak online tailerra goizeko 10:00. Venga, apuntatu zaite eta goazen pausotxoak elkarrekin egitea.